2015ko irailean ospatutako Nazio Batuen Batzar Nagusian, 2030 agendarako garapen jasangarriaren konpromiso nagusiak zehaztu ziren. Pobrezia eta goseari amaiera ematea eta desberdintasunak murriztea, gure planeta leku garbiago, seguruago eta jasangarriagoa bihurtzea, eta elkarlanaren bitartez gizarte justuago bat lortzea. Guztia ulertzeko, zehaztutako 17 helburuen artean lan duina daukagu, zuzenean aipatutako konpromiso guztiekin lotuta. Baina zer da lan duina? Lan duinak berdintasuna esan nahi du. Bidezko soldata bat, lan baldintza seguruak eta langilearekiko tratu duina. Lan duinak jendea jartzen du garapenaren zentruan. Esplotaziotik babesteko eskubideak ematen dizkie eta ahots bat ematen die, gizon zein emakume, haien lan ingurunean beraien buruak babesteko. Zoritxarrez Covidak eman dituen arazoekin, mundu osoa krisi ekonomikoan dago, eta hazkunde ekonomikoa eta lan duina izatea asko zailtzen du. Berez, urte normal batean, 5 herrialdetatik bati bakarrik gertatzen zitzaion hazkunde ekonomikorik ez izatea. Hau da, bere irabaziak aurreko urtekoak baino baxuagoak izatea. Baina orain birusagatik, gero eta herrialde gehiago dira hazkunde ekonomikorik lortzen ez dutenak eta gero eta porreagoak direnak. Hala eta guztiz ere, arazo hau konpondu daiteke eta herrialde guztiak pobreziatik atera ahal dira. Gaur egun, eskari gehieneko eta gehien garatzen ari den lan faktoreak teknologia berriekin zerikusi duten lan motak dira. Eta guk, ingenieritza informatikoko ikaslea gehienak, seguru aski lan faktore honetan lan egingo dugu etorkizunean. Horregatik, ingenieritza informatikoko ikasleok etorkizuneko lan gehienetan eta garrantzitsuenetarikoetan egongo garenez, gure herrialdearen etorkizuneko egoera ekonomikoaren parte garrantzitsu bat gure esku egongo da. Hortaz, gure herrialdeaz gain munduaren egoera ekonomikoa eta lan guztien kalitatea hobetzea bermatzea gure esku egongo dela esango genuke.